Bizitzan bidaiak egitea eguneroko gauza bat da. Ja txikitatik elurra bila joten ginen ja Somport eta Kandantxu aldera. Lasterketako asko mugitu behar naiz. Oso neketsua da eta normalen denboraldia bukatzen dugu pixka nekatuta. Bakardadea asko gustatzen zait, bestela kirol hau ez nuen aukeratuko, baino de bai batzutan gogorra izatea ez. Baina bueno, azkenean aukeratu egin dut. Nere pasioa da, eta ez dut ikusten arazo bat bezala. Pentsatzen Joku Olimpikotan, eta gero ikusiko dugu nola plantatzen dugu hurrengo urteak. Espero dugu hau bakarrik hasiera izatea, eta ni uste denen, Alaia edo Peio, hurrengoak, ber dakaten aukera, Joko Olimpiko bat joateko. Pixka bat, entrenamenduak aurreko bi urtetan, aldatu egin ditugu. Andorrako federazioarekin entrenatzen ibili naiz, eta nabarmena izan da, ez, hobekuntza. Eta egia esan oso pozik nago, eta urtero hobeto sentitzen naiz, gorputzaldi oso ona daukat, eta aber mantentzean, ez. Munduko txapelketan eta munduko kopan lehiatzeko behar dira, errekurtso minimo batzuk. Oso ekipo txikia gea, baino behar dugun dena daukagu. Leheno bakarrik sartzen nituen ordu pila eta ez nuen hobekuntza hori lortzen, ez. Ba, nire kideakin maila gehiago daka momentu hontan, eta ni berakin entrenatzea, puntutxo hori gehiago eman dit, emaitza hobe lortzeko. Sotxi arte nekan forma hori ez, beti igotzen joan zan, eta gero Sotxin hobekuntza hori gelditu egin zan. Oberstdorfen eta lortu egin nun ez, hogei lehenengotan sartzea. Sotxin ez nun lortu, oso gaztea nintzelako, baino Oberstdorfen lortu egin nun eta oso pozik nago. Sotxi arte salto oso handia egin zuen. Azkenen, Joko Olimpikoetara jotea, erreperkusio handia dauket, baino gero hor bi urte egon ziren pixka bat ez estankatuta, baino bai, igual burbuja berdinen sartuta, eta beak aldaketa bat behar zuen, eta iritsi zitzaion munduko txapelketa baino, hau Oberstdorf baino bi urte lehenago, entrenadore aldaketa bat, estruktura aldaketa horrek oso ondo etorri zaio behi. Gaur eguraldia ikusita, parafina berdina jarriko dugu ez, ze, elurra oso zikina zeon. Bai, uste, onena hoi ematea dala, ze, gero gaina bero asko egingo du bihar, así que uste dut onena izango da, bai. Joseba izan da niretzako referente bat. Eta beatik asko ikasiet, lehenengo pausoak eman ditu eskiatzen, Espainiako selekzioa bea hautatua izan zan ni baino lehenago, eta ni gero bere pausoak jarraitu ditut. Eta Sotxiako ibilbidea junto egin genuen, gero nekin ere bai tekniko bezala asko lagundu dit. Igual elurra pixka dugu, baino iganden, seguruna bero asko ingo dula, eta, nei kriston puza ematen dit, ez, anaiak, egin duen teknifikazio taldea, gazteak gogotsu dabiltza, oso ondo, gainera emaitza honekin Josebati asko ikas dezakete eta, gutxinaka, geroz eta gazteago ateratzen diren Euskal Herritik, oso zaila, bakigu oso zaila dala, ez dagoela elurra, gurasoen laguntzakin, jende gehiago ateratzean. Arrojo teknifikazio taldea sortu zen, hemengo jendearekin ikusita, gazte asko daudela aurrera jarraitzeko, ez daukala, estruktura bat, animatzen naiz, talde hori osatzea, aurrera atea genuen, eta orain ja hiru laugarren urtea hasiko da. Eta orduan, orain ja federazio pixka sartuta dabilela, ni pixka talde batea bota naiz, taldea jarraitzen du, Beste izen batekin, baina bueno, lanean jarraitzen dute. Nik bai Peioekin bai Alaiekin pues, oso erlazio ona eduki dut eta dauket. Eta ni beiekin hasi nintzen lanen, orain dela 3 urte talde hasi zanen, eta egia esan pues, 3 urte hauetan pues, progresio handia dute, oso gora iristea aukera dauzkate. Joseba jun aurretik gu Maien Kosen geunden, Josebakin ibiltze gean asko, eta han asteburutan daula entrenatze genuen, eta gero Joseba ez naiz akordatzen nola atea zan, baino txikita mugitzen hasi zien, eta azkenen Joseban teknifikazio sortzen jun zan, eta ban sartu ginen gu geu ginen lagunek eta beste batzuk, eta oso gustoa, entrenatzeko metodok asko aldau zien, ze ja egunero Josebak bialtzen zigun ze entrenau eta hola, baino gustoa. Empecé en el Mayenkos con Alaia, buah, yo creo que tendría 4 o 5 años. Luego me salí, entrené con mi padre y luego me metí al equipo de Rojo Teknifikazio Taldea. Con Joseba, pues, empecé hace 3 años, me parece, y este año he dejado de estar así un poco en el equipo por tema de que estoy en Jaca y así. Cuando coincidimos en pistas así, ahí sí que suelo entrenar con ellos. Ahora no estoy al nivel de Imanol, ni mucho menos, pero quería ya apostar por este deporte y pues decidí venir a estudiar aquí a Jaca y poder estar más cerca de la nieve y poder esquiar prácticamente todos los días. Y ya estoy casi mentalizado de que se terminará lo del resto. Bueno, ni 8 urtekin hola hasi nintzen gurasoekin neguko oporretan juten eskiatzea, eta nei honbeste gustatu zitzaiten, segitzea erabaki nula, eta pixkanaka, pixkanaka, urtero juten ja Jaka astebururo. Konpetiu eskiatzen ez nuen serio hartzen, osea, eta orain bai lehenotiken oaina kanbio asko dago, porque ja ordu askoz gehiago sartzen ditut entrenatzen daula, karreratan bai disfrutatzet, baino lehen baino askoz gehiago sufritzet eta beste mentalidade batekin. Nahi podium baten sartzie. Baino ez zait gustatzen espektatibak eta hola ez zer itie, baino kriston temporada nahi eta atleten onena egin da denbora oso onak ateatzie. Mis objetivos serían entrar en podium y luego también en Copa España estar arriba e intentar clasificarme para ir a la Copa OPA. Dorsal. Y en este momento hace su entrada en la llegada el dorsal número 83, Pello Añarbe. Para mí Imanol es como una inspiración y que mi sueño es llegar a donde está él y seguir un poco sus pasos. Luego también fijar en la técnica, cómo esquía él. Ni beti Joseba anai bezala hartu dut, baina gero izugarri iruditzen zait Euskal Herriko bat egoti holako puesto egiten eta 20 barrun sartzean egin daola, merito asko. Neri iruditzen zait Imanolek sakrifizio asko ipini duela eta sakrifizio hori azkenin resultauekin iritsi dala. Orduan pena merezi duela. Referente bat eukitzea hemen Euskadin gainera, baientzako oso importantea da. Azkenen ikuste dute, lan egiten, zaila da, baina lan egiten, posible dela gora iristea. Espero dugu, hau bakarrik hasiera izatea, eta, ni uste denen, Alaia edo Peio, hurrengoak, ber dakaten aukera, joko olimpiko bat da joateko. Pentsatzen denen ba, hirugarren jokotara joango naizela, ba, eta ideia pixkat hoi da, ez, joko olimpikoei begira, ba, borroka berdina mantentzea. Ez nahi dut iritsi Pyeongchangen bezala, ze ba, asko espero nuen eta gero ba, pixka txaskoa izan zan. Eta horregatik nahi dut hartu ba, munduko kopa bat izango balitz bezala, eta ber noaino iristeko aukerak daukagun. Beijingeko Olimpiatan ikuste Oberstdorfko postuetan dena ondo joa ibiltzea daukala. Eta bere helburua izango da hoi edo ahal baldin bada hobetu. Bueno, ametsa dena ematea, ez dakit, topa hamarra igual gehiegi izango zan, baino behintzat ba, hoi hobetzea. Nik uste dut oraindikan mejoria puntu bat bauke. Bukatzeanen ba, ikusiko dugu nola plantatzen dugu hurrengo urteak. Esan duten bezala bidai asko dira, neke asko, kirol oso gogorra da, eta azkenen de bai gorputzak eskatzeu pixkat gelditzea.